Itzuli, 3 ditu Euskal Herrian junior mailan eta 3etan protagonista izana podiumean egon zara Iruñean, siakaso adurrekin hitz egiten genuen bezala urteko helmugari politena dena, itzuli polita zuretzat. Ez zendukan konfiantza guztia hasieran. Egia esan gaurko egune ondatea da, espero ez dela, esaldi batekin eta atzetik kontrolatzen, eta gustora bai. Taldeak gaur munduanen aurrean, bingan eta lanen aurrean erakustaldia eman du. Azkenen talde bezala oso ondo ibili gara itzuli honetan, eta temporada guztintzearre maila politia eman dugu, baina itzuli honetan gustora. Hector eta Iker Estralurtarrak izan da, zu Estralurtarra ez, baina oso maila ondean egon da, lehia egon da. Gaur estutasunean ikusi duzu 3. postu edo lasa izan zera? Egia esan talde oso lan hona indo hasieratik eta puerton laugarren txifonak azkarri godo eta ez dutu bat eman dio pelotoiai, baina gainontzekon seguru ginen esprinen ondo ibilikoa ginen. Ni esker eta gorezmenak bingeni. Eskerrik asko, bingen.